Ez duzu uste mundu honek ez duela antzarik hasi ginen munduarekin? Hiriak aldatu dira. Bidaiatzeko modua aldatu da. Erosteko modua, harremanak izateko era... Eta ligatzeko. Bai, ligatzeko ere bai. Dena aldatu da. Baina eta gu, guraso gisa aldatu algara? Edo etxean bizi izan duguna betiko gauza berak egiten jarraitzen dugu. Hau da behar duten hezkuntza? Zeren, inork ez digu irakasten irakatsi. Nire alabak etzekarren jarraibide esko libururik. Eta guk ere evoluzionatuko bagenu? Eta guk bagara ikasi behar duten horiek? Ikas dezagun. Edo beto oraindik. Desikaz dezagun. Buruz ikasi behar dutela desikaz dezagun. Desikaz dezagun ez dutela interesik. YouTube denbora galtzea dela. Desikaz dezagun beti arrazoia izatera, nik diodalako eta kitxo. Desikaz dezagun bere lagunak ondo aukeratzen. Desikaz dezagun egiten duten guztia kontrolatzen. Desikaz dezagun WhatsApp taldean ama perfektua izategatik lehiatzen. Desikaz dezagun zerekin jolastu behar duten. Zure semeari dantzatzea gustatzen bazaio dantzatu dezala. Eta edurne gol gehien sartzen dituena bada, agian futbolaria izan nahi du. Desikaz dezagun haien ordez erabakitzen. Ba aldakizu zer izango den zure semea etorkizunean? Hori da, ez dezagun hainbeste jakin. Jolas dezatela, eror daitezela, altza daitezela, az daitezela, bizi daitezela.